por las circunstancias que sean, yo creo que le va a venir bien al Atleti y que todos vamos a salir mejor. Zelako harrigarria izan da. Julen Guerrerok Atletiken azken urteotako ikurrak futbola uztea erabaki du. Ez ustean, inork ez zuen horrelakorik espero. Atletikeko jarraitzaileek harridura sartu dute berria. Goibel, Guerreroren negarrak zurigorrien bihotza hunkitu du. Berria berehala zabaldu zen, ez da harritzekoa. Julen Guerreroa Atletiken historian zeresan asko eman duen jokalaria baita. 14 denboraldi egin ditu lehen taldean. 230 partida zurigorriz jantzita, 116 gol. Etxekoa, gurea, arrobian sortua, elastiko zurigorriari leiala, irabazteko grina izan du beti, bera izan da Atletiken espirituaren eta filosofiaren ikurra. Azken ikurra. Julen Guerrero Portugaleten jaio zen, 1974ko urtarrilaren 7. Bertako Santa Maria eskolan hasi zen futbolean, eta oso gazte, 8 urterekin, Lezamako arrobian sartu zen. Atletikeko entrenatzaileak berehala jabetu ziren mutil koskorrura futbol izarra izateko jaioa zela. Oraindik gazte mailako jokalaria izan da, 18 urte bete barik, Bilbao Atletiken aritu zen. Erronkari ondo erantzun zion. Irudiotan dugun neurketan, 3 gol egin zizkion Konpostelari. Urte horretan bertan, gazteen taldearekin, Liga eta Kopa irabazi zituen. Jupp Heynckes Atletikera heldu zenean, Guerrero lehen taldean probatzeko aholkua jaso zuen. Heynckesek jokalaria ikusi eta ez zuen zalantzarik izan. Julen Guerrero denboraldiko lehen jardunaldian estreinatu zen elastiko zurigorriarekin. San Mamesen, Kadizen aurka, Portugaleteko jokalariak beti izango du oroimenean neurketa hura. Gerora jokatu dituen 230 partidetako lehena. Berehala erakutsi zituen bere doainak, 3. jardunaldian lehen gola egin zion Rayo Vallecanori. Jarraitzaileen txaloak eta Heinkesen konfidantza lortu zuen hasieratik. Taldean lekua zuela, argi eta garbi erakutsi zuen. Bere hurrengo 2 golak Teneriferen aurkako neurketan etorri ziren. Guztira lehen mailan jokatutako lehen denboraldian 10 gol sartu zituen. Tried real hard.
San Mameseko palkoan Espainiako selekzioarekin jokatu duten jokalari guztien argazkiak daude. Guerrerok ez zuen denbora asko behar izan berea ere hor ikusteko. Garai hartan Javi Clemente zen Espainiako hautatzailea. Lehen mailan oraindik 6 hilabete jokatu gabe zegoela, Mexikoren aurkako partidaren deialdian sartu zuen. Atletikeko Angel Zubietaren ostean, ordurarte Espainiar selekzioan jardundako jokalaririk gazteena, 18 urte baino ez zituen. Ni uste penetari izan da, bai, aurrean erdian buruz jaurtiketa egiteko. Bai, nola banatzen zuen, ez? Eta gero gainera, eta joke ikusteko bebai alde batetik bestera. Bai, futbola ikusten zuen. Hori bai. Eta gero berarekin jokatzeko niretzen nahi korreza, buruz jokatzeko batzu, ja, jolen, eta gero kalitatea eta gero bebai hori bere lana oso langilea, eta hori oso importantea da. Atletikeko jarraitzaileek badakite jokalari onak bereizten. Historian zehar maila handiko jokalariak aritu dira katedralean, eta oraindik Guerrerok etorkizunean eman behar zuen guztia jakiteko goizegi zen arren, inor gutxik zuen zalantzarik. Oso garrantzitsua da taldean ilusio eramaile bat izatea. Ist, glaube ich, wieder ein Hoffnungsträger von Athletik. Julen jokalari zuhurra da. Jokua ondo edo erraz ikusten du. Jokua antolatzen daki. Oso arriskutsua da arerioaren atean. Hori da, hain zuzen, marka importanteena gaur egungo futbolean. Hau da, jokua egitea eta gainera golak sartzea. El fundamento de él yo creo que es la ambición que tiene cuando gana cosas. Yo creo que es un hombre que rompe bien, que es listo y su gran virtud es que entra a las zonas donde más caña hay, ¿no? Entonces eso quiere decir que también es valiente, ¿no? Julen Guerrerok zeruko atea jo eta ospearen ateak zabaldu zituen. Atletikeko jarraitzailea korrelako jokalari baten zain izan ziren luzaroan. Ostera ere txapeldun izateko ilusioa berpiztu zezakeen jokalari baten zain. Futboletik kanpo ere, Guerrerok jarraitzaile ugari izan zituen. Gaztetasunak, edertasunak eta bere izaera apalak jende asko erakarri zuen, gazteak batez ere. Lehen mailan egindako bigarren denboraldia aurrekoa baino hobea izan zen Julen Guerrerorentzat. Oparoa, 18 gol egin zituen. Horietatik 3 Albazeteri ligako lehen partida honetan. Atzelariak Guerrero hurbiletik jarraitzeko eta bere jokoa baliogabetzeko aginduarekin zelairatzen ziren. Garai hartan, Heinkesen jokoarekin bat zetozen Guerreroren ezaugarriak. Taldeko erdilari aurreratua zen, bere aurretik Ziganda eta Balberdek jokatzen zuten, orduko Atletikeko 3 mosketariak ziren.
Julen Guerrero gure selekzioarekin partida gehien jokatu eta gol gehien sartu duen jokalaria da. 12 neurketatan 6 gol. Lehena Boliviari anoetan. Bakoitza bere taldea jaurtitzen da moduan jaurti beharko du beharra da. Julen Guerreroren jaurtik eta gola! Julen Guerreroren gola! Dotorea! Benetan bikaina ikur dezagun. Oso ondo jaurti du. Zutoñera, Zutoñean jo eta barrura. Hobeto jaurtitzerik ez dago. Ribelino berak ere firmatuko luke horrelako jaurtik eta bat bere garaia. Angelutik barrura. Ikur dezagun. Nork eta nola jaurtitzen duen hau. Julen Guerrero! Gola! Julen Guerreroren gola! Bikaina benetan. Oso ondo landutako jokaldia. Eta Julen Guerrero 25. minutuan barrura sartu du. Hau ere, dagoeneko, historia modernoa meintzat, 2 goles onenen artean dago. Bai, onenen artean, gaina berriro, falta baten bitarte sartu du Julen Guerrero gola, eta anoetan jokaldi berdinetan izen, baina bai, inguru hortatik eta anguru berdinetik sartu zen, ez? Honek badaki zer den, golen bat egitea, ez zegoen jokoz kanpoko posizioan Julen Guerrero, Portugaleteko jaurti eta barrura! Bat eta utxeko egin du Julen Guerrero, bigarren zatiko 3. minutua oraindik bete ez denean, jokoz kanpoko posizioa eskatzen zuten. Jugoslaviarrek, ez zegoen jokoz kanpoko posizioa. Ez dago, jokoz kanpo berak pausua egiten du aurrea, baloia, Oskar Balesek baloia aurrera botatzen duenean, jarraitu beharrean, Julen Guerrero aukera eman dio gola egiteko eta berak ez du barkatu, ez? Hugo Ziganda, area barnean, baloia atzera, Aitor Larrazabale jarti, erretxasea Guerreroren eta gola! Erretxasea Guerreroren eta Euskadiko selezioaren bigarren zatiko 25 garrenean, Julen Guerreroren bigarren gola. Horrekoan Portugaletekoak ez du asmatu, ikus dezagun bigarren honetan, jaurti eta barrura! Jaurti eta barrura! Sekulako gola sartu du, kalidad handiko gola, gaina inderra ukindiakin jodu, eta ederra, ez? Zango geruke Guerrerok Euskadikin jokatzen duen bakoitzean, faltatik gola egiten duela. Eta hemen ere bai, aurrera doa Julen Guerrero, Portugaletekoa barrutik jokatu du Urzaizekin, oso jokaldi polita bere, Julen Guerrero eta gola! Guerreroren gola, 5. minutuan, oso jokaldi polita. Eskile galetik baloia mugitu dute Euskadikoek, erdira zabaldu, eta Julen Guerrero Ormaren Urzaizekin egin eta Portugaletekoak ez du barkatu, ederki gurutzatu du Endugusiren aurrean, bat eta huts Euskadi aurretik, Julen Guerrero Euskadiko golegilerik onena da, 6 gol sartu bai ditu. Hogei urte bete zituenean, opari ezin hobeak jaso zituen Guerrerok. Batetik, Atletikekin UEFarako txartela lortu zuen, eta txapelketa horretan gol bana egin zizkien Anorto Sisi eta Parmari. Bestetik, Estatu Batuetako munduko txapelketa jokatu zuen, eta Europa osoko taldeak zituen atzetik. Nor baino nor denak Portugaletekoa fitxatzeko, dirua barra eskaintzen. Besteak beste, Bartzelonak, Real Madrilek eta Erromako Laziok jo zuten Guerreroren atea. Julenek Atletik utziko ote zuen beldur ziren jarraitzaile zurigorriak. Taldea berpiztu zuen jokalariak, sentimendu zurigorriaren ikurrak, alde eginez gero, Atletikek dirutza itzela jasoko zuen, baina baita sekulako astindua ere. Esta comunicación del club es una comunicación especialmente satisfactoria porque se trata de la vinculación de Julen Guerrero con el Athletic definitivamente y para siempre, diría yo, ¿no? Y tengo que decir que se queda en el Athletic por la mitad o menos de la mitad de otras ofertas que tenía en su mesa. Pues contento, ¿no? La verdad es que pues estar al Athletic ligado pues prácticamente de toda mi carrera, pues satisfecho y pues ahora solo me queda seguir trabajando para ver mi ilusión hecha realidad de conseguir títulos con el Athletic. Julen Guerrero bizia eman zion Athletiki eta bizi nahia taldeko jarraitzaileei. Ezinbestekoa zen Portugaleteko izarra etxean geratzea.
eta Jose Maria Arrateren zuzendaritzak beste talde batzuetako tentaldiak behin betiko isilarazteko 10 urteko kontratua eskaini zion jokalariari. 2007 urtera arte zurigorriz jantzita jarraitzeko aukera. Jabo Iruretak taldea utzi eta Dragoslav Stepanovic izan zen Atletikeko urrengo entrenatzailea. Eta serbiarrak hartutako lehen erabakia ondorengo hau. wird diese Woche erholt und vorbereitet und glaube schon, wenn das nicht Größeres passiert, dass 90 Minuten spielen kann. Pues el ser capitán del Atleti creo que pues quizá dentro del Atleti lo que más pues conseguir, ¿no? Y poderlo conseguir para mí pues es un orgullo tremendo, ¿no? Ordura arte taldeak jarraitzen zuen esperientziaren irizpidea alde batera utzita, Guerrero kapitain izendatzeak bere ondorioak izan zituen. Julenek bere izaerarengatik ez baitzuen aldageletan kapitainek eduki beharreko karisma. Estepik Bilbon egindako denboraldia ez zen ona izan, ez taldearentzat, ez da Guerrerorentzat ere. Zuzendaritzak Estepik kanporatu behar izan zuen eta taldea azken jardunaldira arte etzen jatxierako postuetatik atera. Julen Guerrerok taldeak bezalaxe ez zuen zelaian gozatzeko aukerarik izan. 9 gol baino ez zituen sartu. Hala ere, Espainiako selekzioan maila ona eman zuen. Hat-tricka 3 gol egin zizkion Maltari. Eta Javier Clementek Estatu Batuetako munduko txapelketara eraman zuen. Guerrerok guztira, Espainiarekin 13 gol egin ditu jokatutako 51 partidatan. Eta partida bat bakarrik galdu zuen. Aurreko denboraldiko zapore txarrak Luis Fernandezen iritsierarekin batera ahaztu ziren. Julen Guerrerok bere jokoa eta golak berreskuratu zituen. Luis Fernandezen lehen urtean, Joseba Etxeberriak, Isma Urzaizek, Kuko Zigandak eta Julen Guerrerok erasoan oso talde zorrotza osatzen zuten. Atletikek 72 gol egin zituen. Julen Guerrerok apur bat atzerako jokatu behar izan zuen, baina Portugaletekoak egindako 15 golek Europarako txartela lortzen lagundu zuten. Azken honetan bereziki, Deportiboren aurka egindako golak UEFara sailkatu zuen Atletik. Aurreko urtean sufritutakoaren aldean, titulo bat izango bailitzan ospatu zen Bilbon UEFarako sailkapena.
Baina denboraldi honek ere utzi zuen oroitzapen txarrik. Simeonek Guerrerori egindako erasoa. Argentinarrak gurata zapaldu zuen Guerrero. Irudia, izugarria. Julen Guerrerorentzat familiak beti izan du garrantzi berezia. Jose Felix anaia, Julen baino urtebete gazteagoa, Eibarren ari zen utzita sasoi hartan. Baina ez zuen Atletiken jokatu. Julen Guerrerok ez zuen erabakia ulertu eta entrenatzailea zein zuzendaritza gogor salatu zituen. El club parece que no, o el míster, o el cuerpo técnico que no cree conveniente que no esté mi hermano aquí. Pero aparte de eso, creo que tampoco se están comportando muy bien con él, ¿no? Llegando el último día de la presentación, pues enterarnos por la prensa que se va a presentar, pero que no viaja ni puede entrenar con el equipo. Entonces, pues yo creo que ha sido bastante vergonzoso cómo se ha comportado el club con él. Y ahora mismo, pues la familia está bastante dolida con el club. Julen Guerrerok lezamako arrobia behar bezala ez zaintzea eta bertako jokalariei aukerarik ez ematea salatu zuen. Todo el mundo está hablando en excesivo del centenario, descuidando cosas que para mí son básicas y pues la gente de casa y la gente de la cantera, ¿no? Que en definitiva son los que, pues sí, en los años futuros son los que te van a sacar las castañas del fuego, y los que van a tener que estar rindiendo y defendiendo la camiseta. Si eso no lo cuidas, pues el te tira para abajo, ¿no? Munduko eskalatzailerik onenak. Sálvame, se ha posado un parrillero, todos le conocen, es Julen Guerrero, arriba, aupa Julen Guerrero, grita la afición, Sálvame sendero, me brinda su ovación. Jokalaria baino gehiago Julen Guerrero Atletiken ikurra izan da. Eta hori horrela izan da, taldearen mendeurrenean protagonismo handia izan zuen. Berak eman zien hasiera ospakizunei San Mamesen. Partida horretan bertan, Julen Guerrerok meniskua hautsi zuen eta pare bat hilabete zelaietatik urrun eman behar izan zituen. Guerrerok inoiz izan duen lesiorik larriena. Denboraldi hartan, Luis Fernandezen esanetara, Atletik bigarren sailkatu zen ligan, eta horren bestez, txapeldunen ligarako txartela eskuratu zuen. Atletik eta Zaragozaren arteko neurketa hura, ahaztezina da zurigorrientzat. Julen Guerreroren jaurtiketak langan jo zuen, aldaratzea Etxeberriak jaso, eta gola. Etzen Guerrerok beti nahi izandako titulua, baina ia, helburu guztiak lortzetik hurbil zegoen Portugaletekoa. Munduko onenen selekzioan 2 partida jokatu ditu Guerrerok, baita gola egin ere.
Ametsak egi bihurtuta, baina ordutik aurrerakoa ametsa barik ames gaiztoa izan zen. Denborarekin Julen Guerreroren egoera erabat aldatu zen. Taldeko ardatz nagusi izatetik, ordezkoen aulkira. Luis Fernandez izan zen 11-kotik kanpo utzi zuen lehen entrenatzailea. Pues bueno, está haciendo bastantes cambios y bueno, pues yo estoy entrando en bastantes de ellos, ¿no? La verdad es que bueno, pues en todos los entrenadores que he tenido, pues no sé si habrán sido 18 o 20 entrenadores, pues con todos ellos he jugado prácticamente pues todos los minutos, casi hasta sin ser sustituido y bueno, pues con este entrenador las cosas pues han cambiado, ¿no? Pero es una cuestión que os tendrá que responder él porque es el que pues él hace los cambios, las alineaciones y quién debe jugar. Lehenengo aldiz, Guerrero etzen Atletiken erasorako baliabide nagusia. Taldearen jokoa aldatu egin zen Portugaletekoaren kalterako. Luis Fernandezek atzerago kokatzen zuen Guerrero. Zurigorriek zuzen jokatzen zuten erasoan Urzaiz erreferentzia nagusi zela. Eta gora heltzeko beste bidea eskuin egala zen, Joseba Etxeberriaren bitartez. Julen Guerrerok geroz eta gutxiago jokatzen zuen, baina hala ere, Atletikeko jarraitzaileek lehen beste edo behar bada gehiago maite zuten. Guerrero zelairatzen zen bakoitzean, San Mamesen txalo zaparra da izugarria entzuten zen. 88-89 denboraldian, Atletikek txapeldunen liga jokatu zuen. Egia esan, ez zuen aurrera egiteko aukera handirik izan. Partida bakarra irabazi zuen, Galatasarayren aurkakoa. Julen Guerrerok egin zuen garaipenaren gola. Jokoan gola egiteko aukera gutxiago zuenez, falta jaurtiketatan gehiago saiatu zen Guerrero. Atletikeko kapitainak 10 gol egin ditu falta jaurtiketatan zurigorriz jantzita. Guztiak ederrak, ikusgarriak. Teknika handiko jokalaria izateaz gain, kirol legez lehiatu da beti Julen Guerrero. Txartel gorri bakarra jaso du 14 denboralditan. Numantziaren aurka, Bueno Grimal epaileak erakutsi ziona. Luis Fernandez joan eta Txetxu Rojo etorri zen Atletikera. Baina Julen Guerreroren egoerak ez zuen hobera egin. Kapitainak ordezkoen aulkitik edo armailetatik ikusi behar izaten zituen partida asko. Jupp Heynckes Guerrero lehen taldera igo zuen entrenatzailea Atletikera itzuli zenean, itxaropen asko zeuden jarrita alemaniarrak Portugaletekoa errekuperatuko ote zuen. Alferrik. Lehen partidatan aukera eman zion. Guerrero etzen gaizki aritu, baina Heinkesek nahiago izan zuen beste jokalari batzuk erabili. Heinkesen bigarren denboraldian Guerrerokia ez zuen partidurik jokatu hasieratik. Taldekideen golak ez zituen berdegunean ospatzen. Jarraitzaileek ez zuten egoera ulertzen eta behin baino gehiagotan jakinarazi zioten Heinkesi euren ezinegona. El fútbol
siempre es presente. El fútbol no es pasado y nosotros vivimos en el presente. Tú siempre tienes que confirmar tu rendimiento de sábado pasado, domingo pasado A lo largo de muchos años ha hecho muchos méritos y ganado muchas simpatías. Pero en los últimos años mis antecesores en el cargo han evidenciado ya sus carencias de condición física. No obstante, no es mi obligación el citar otros factores que hayan podido tener influencia en esta condición. Jupp Heynckesek argi eta garbi azaldu zuen Guerrero aulkian egoteko arrazoia, baina beste gauza asko isilean gordenai izan zituen. Ernesto Valverderen zuzendaritzapean, egoerak berdin jarraitu zuen. Atletikeko jarraitzaileek zelaian ikusi nahi zuten Guerrero, eta haren aldeko kanpainak egin zituzten. Konspirazio zurrumurruak hitzetik hortzera zebiltzan. En este momento lo único que sucede con Julen es que es un jugador que está dentro de la plantilla y que el entrenador pues hace dispone a los jugadores en función de lo que le aporten deportivamente. O sea, no hay ningún entrenador que se eche piedras sobre su tejado, que no convoque a los jugadores que crea que... Desde luego lo que sí puedo decir si es que alguien tiene alguna idea de esa es que no hay ninguna mano negra, ni hay ninguna instrucción extraña, ni hay nada que se diga que... Ojo, no ha habido nunca. Ia 2 urte golik egin gabe egon ostean, Valladolizen aurkako neurketan poz handia hartu zuen. Berak sartutako gol bakoitza jai handi gisa ospatzen zen armailetan, batez ere Osasunari egindakoa. Gol horri esker irabazi baitzuen Atletikek ia galduta zuen partida. Además eso, el tema es que ha marcado el cuarto quien lo ha marcado, ¿no? El amor de San Mamés, Julen. Ligako 100. gola zuen buruan aspaldi Julen Guerrerok, eta azkenean lortu zuen. Ordurako, Fernando Lamiki zen Atletikeko presidentea, eta Julen Guerreroren egoera ikusita, geroago jazoko zena aurreratu zuen. Lo ideal sería que recuperásemos entre todos a Julen Guerrero de hace 6 o 7 años, no sé si sería lo ideal, porque este es un equipo de fútbol, ¿no? A partir de ahí, si la situación sigue siendo como la que es hasta ahora, pues lógicamente yo me imagino que Julen es un jugador que es un ganador, le gusta jugar a fútbol. Imagino que tendremos que hablar a ver qué solución tiene. Azken gola Sevillari egin zion Julen Guerrero. Bere azken denboraldian asko sofritu behar izan zuen. Taldearen ibilbidea oso kaskarra zen eta Clementek kontrakoa esan zuen arren, Julen Guerrero etzen lehengoa. Hala ere, izandakoa ez da ahazten eta Mejia Davila epaileak baliorik gabe utzitako gol olimpikoa oraindik ere oroimenean dugu. Atletikek lehen mailari azken aurreko neurketan eutsi zion, Koruñan. Julen Guerrerok, Bartzelonaren aurka jantzi zuen azkenengoz elastiko zurigorria. Bere azken partida, hurrengo egunean jokatu zuen, San Mamesen bertan, Euskadiko selekzioarekin. Denboraldia bukatu eta oporretarako bidea hartu zuenean buruan omen zuen jokalari izateari utzi eta entrenatzen hastea. Orain, Lezaman arituko da, Arrobiko gaztetxoei berak hainbeste urtetan ikasitakoa erakusten.